Maiola Etxea, mendiko duatloetan ibiltzen naiz gaur egun gehien bat, eta Hartzabalen bizi naiz. Nola ikusten duzu emakumeen kirola? Gaur egun, orokorrean, edo zure kirola bidez? Nere kirolean bai ikustetela nolabait desberdintasun handi bat gizonen eta emakumeen artean, batez ere partaide kopuruan. Ez esateatikan 10 aldiz gehiago diala mutilak, 9 aldiz gehiago izango ja. Baina bai mendiko duatloetan eta batez ere bai ikusteala kopuru aldetik izugarrizko desberdintasuna. Eta nola uste ez lortu daitekela emakume gehiago sartzea mendiko duatloetan? Zer gomendatuko zenuke, nola bultzatuko zenuke jendea? Ez dakit, bai ikustetela adibidez, azken aldi honetan gorakada handi bat mendiko korrikan sekzioan emakumetan, asko ze gehiago ikusteala iruditzen zait, eta karreterako bizikletan ere egunerokotasunean eta geroztan emakume gehiago ikustea. Mendian bizikletan igual ez hainbeste. Hoi izan daiteke agian atzeak abotatzen jendea, ez dakit. Eta arazorik izan duzu emakumea izateagatik mendiko duatloetan, ez da itireinen bat? Ez, mendiko duatloetan kiston giro politia dago, oso giro euskaldun sano, bai, herrikoia, talde hortatikan kontrakoa guztiz, bai, oso proba politia di alde hortatikan. Eta azaldu pixkat, zer da, mendi duatloiak, ez, bizikleta eta mendi lasterketa? Bai, korrika. Da, modalitate desberdina daude, nibil naizenetan behintzat, normalen izatea bizikleta eta korri, baino formatu ezberdina daude. Izan daiteke o lehenengo korrika sekzioa eta gau bizikleta, edo korri bizikleta korrika. Ez dago da orden jakin bat, ez? Normalen lehenengo korrika eta gau bizikleta, baina batzutan bigarren zati bat egotea baita ere berriro korrikana. Azken urtetan behintzat formatu hortan izan dira, nirakitela. Eta denboraldia, noiztik denboraldia, edo urte guztian? Ez, harrapatzen azuz oso txarra naiz fetxekin, baina iraila bukaeran hastea eta hilabete bat eta piko iraute asteburutan izatea. Eta entrenatzeko adibidez, Hartzabalen bizitan nola jutezen entrenatzera, edo nola egiten duzu? Entrenatu, nik ez dut gaur egun ez dut espezifikoki hortako bereziki entrenatzen. Nik biltzen naiz nire kaxa kirolian, eta gero proba horiek ite ditut, ez dakit nola esan. Baina bai, handatza, nire ezea, eta bai, lanetan inguruko mendi, eta asteburutan bai gehiago igual urrutixo, baina egunerokotasunean eta astean zehar handatza, bestela bai geldo aldea bizikletakin, edo karreterakoakin bai urrutiago eta baina bestela hola mendian espezifikoki handatza. Handatzen korrika, karreterako bizikleta, eta mendiko bizikleta. Bai, oain arte hastian zehar Bilbon bizi izan naiz ikasketengatik, orduan aurten hasiko naiz benetan hastian zehar deusurbien bizitzen, eta orduan ez dizut esan, Bilbon hartxan da joten izan, baina, karo, korrika bizikleta kirolegin iten nun, eta aurten da benetan lehenengo urtia hola hastian zehar hemenengo naizena eta handatza jonalkoten hastian zehar. Eta denboraldia ze espektatiba, ze espero duzu denboraldi? Hasi garen denboraldi entarako. Nire bigarren denboraldia da mendiko duatloetan, ez nahiko berria dago haindikan etzako. Nire helburua kirolakin disfrutatzea da, aldeten gehiena disfrutatzea. Orduan, hori betetzen bitartean ez dakat beste helburu, ez dakit espezifikoikan edo. Eta duatloetaz aparte, ez beste nahitxe bat igual, ez? Zega maiz korri bat egitea korrika edo horrelako den bat? Hoi gustatuko litzaiak, haintxe bertan karo eneiz zai hortako prestatzen eta baina zegaman beti dago, hortako lehenengo mendiko karreretan gehiago biltzen hasi berko nuke, baina beti da amets bat de, hau noiz bai gustatuko litzaiak, bat ez ikustea jutezeanen beti behotzen zera eta beti esatezu, hau inin berdet. Baina haintxe bertan oaingoz behintzat, hortaz aparte baita ere igual mendiko bizikletakin zehuz ibiltzen naizela proban bat iten, baina gehiago, ez hain kompetitiboak gehiago, ez dakit, mendi martxak, horako gauzak. Eta mendiko bizikletan ez, esan dugu korrika zera mezkorri, mendiko bizikletan bako ez duela
karrera guagen nahiko nuke, nire ametsa, Ez dezkatola ametxako, ez dakit, osea, nire helburua gehiago da egunerokotasunen kirolakin disfrutatzea eta karrera gehiago dia eskusa bat nolabait leku berrik ezautzeko eta esperientzi berrik bizitzeko. Ez dakatola bat esatezula, wow, olai zea jarreta pixkat, ez dakit, titan desert bat esan alko nizun, baina zehoz esateatik anta, hola, plan, ez da nire helburutako bat oaintxe bertan egia esan da. Eta orain, denboraldi honetan, aipatu dugu desfrutatzea dela beste helburua. Nola funtzionatzen denboraldiak, hau da, liga bat da, ez da? Bai. Da, nirak itela bintzatu, nire bigarren urtea da orduan, hoxe, pixkatola esatitut baino. Bai da liga bat, Euskal Herriko liga bezala, eta leku desberdinean iteia probak, gehienak Gipuzkoan dira, baina baten bat badago Araban eta Bizkaian de bai, baina gehienak Gipuzkoan izatea. Eta proba bakoitzan bai da hola irabazle bat, baina bestela puntuk gehitzen juteia nola bait, ez dakit guztiz ondo nola da, baina esango nuke lehenengo 10 artean, lehenengoak puntu konkretu batzazka, bigarrenak, hirugarrenak, eta hola guztira ligan bukaeran geho baita ere irabazle bat dago. Zeinik lortitun puntu gehiena, txapelketa guztietan zehar, nola baita esaten. Lasterketetan, puntu irazten duzu dela, liga. Hoi da, liga, bai. Vale. Eta zenbat, ez dakit, lehen urtean, zenbat emakumaren kontra edo, zenbat aurkari? Karreran arabera, batzutan gehiago, bestean gutxio. Esan berra daude, modalidade desberdina daudela, dakazu zukitea duatloi osua, edo badago baitare nolabait binakako proba bat, dala batek bizikleta ditu eta bestiak korri. Eta horra adibidez, bai ikusi izan ditutela neskagaiok, igual hor neskagaiok parte hartzeu bai izan, bikote batekin edo batek bat abestiak bestia egiteko eta elkarrekin partekatzeko, edo bi neska ez da inbeste ikusten. Baina bai, igual formatu hortan osua inordezkati bat de bai gehiago ikuste dela.